Alaxe apuntatu nuen kuadernan, bitxia zen senaren mazteak elkarrekin egotea. Ezoikoa hause zen, bata hiltzen zenean bestearen izena ere idatzi egiten zutela arian, eta bizirik geratzen zen hark aldi galdero irrarera bizita egiten zuenean, irarreta ikusiko zuen bere izena jarrian, bizian eta idatzita. Bazekien non bukatuko ziren bere egunak, eta noren ondoan, ala beharrez. Estoenarek uste dute elkarrekin ogiratuz geroko bizitzen ere peltzorrek elkarrekin egongo zirela. Alaxe kontatu zigun Kostazainen etxeko gizonak. Hartan geundela historia zahar bat kontatu zigun Doris Kabeba poeta estoniarrak. Hilaren kontu berkin hartu zuen gamutan. Haren lagun baten amoran historioa izan zen. Nola maitemindu ziren neska mutil bi gaztetan. Maitemindu bai, baina bizitzak ez zuen nahi izan elkarrekin zitezen. Batak alde batera joa behar izan zuen eta besteak beste alde batera. Mutila herritik joan zen eta bertan gehiatu zen neska. Eta hala, beste pertsona batzuk ezagutu zituzten eta eskondu ere egin ziren haiekin eta seme-alabak izan. Baina haiek bihatzen azpian bizi-bizirik jarraitzen zuen elkarrenganako maitasunak, eta bizirik iraun zuen maitasun horrek, urteak joan eta urteak etorri. Halako batean gizona itzuli egin zen herrira, eta topo egiten zueten elkarrekin herri txiki hartan, baina bakoitzaren bizitzako bide desberdinetaten zioan orduan ere, beranduago izen elkartzeko. Giza horretan jarraitu zuten bietako bat, gizonezkoa hil zen arte.